Kaixo, denoi gueneko Ibon Garazita aritz gara, eta gaur gure proiektua erakutsiko dizugu. Guk egin dugun proiektua krisketa da. Ekuitugun proposamena dira, mendiko etxe bat daukagu eta giltzakin ireki ordez, atea bakarrik irekitzea nahi dugu. Beraz, txirrina jotzean krisketa automatikoa piztu eta atea bakarrik irekitzeko zerbait egin nahi dugu. Lehenik eta behin paleten neurriak hartu eta moztu egin genituen. Hori egin ondoren paletak elkartu eta pintatu egin genituen. Ondoren solenoidea egin genuen eta etxearen basearekin elkartu genuen. Taldeak izandako arazoak hainbat dira. Bereziki bi. Lehenengoa zen taldean ez genitula egin beharrekoak ondo antolatu eta horregatik denboraz justu ibili ginela proiektua eraikitzerakoan. Eta bigarrena izan zen paretak ez genitula neurri berdinian moztu eta paretetako batian atian zulua egin ez genunez berriro hasi behar izan genula proiektuak. Bete behar genuen baldintza, krisketa barrukaletik bakarrik irekitzea lortzeko hainbat baldintza bete behar genituen. Sakagailua barruan egotia, krisketa elektrikoa izatea, eta baldintzak betetu. Eta erabilitugun materialak izan du jagurra, tela puska bat, kobrezko arila, big boligrafo bat, pila bat, kabliak, konkretuki 3 erabilitugu, bi klip, zerra mekanikoa eta sakagailu bat. Eta oain nola egiten duen erakutsiko izugu. Maten jezunean sakagailuari hiltzia juten da baruraka eta atiare egiten da.